Ongi etorri, prentsaurreko honetara. Dia de Lambda filma eta sail ofizialean parte hartzen ari da. Taldekide batzu ditugu bertan, Stephanie Wilcox, aktoretako bi, Tenis Gau eta Rafi Kesidi, eta zuzendaria Margasota Sumovska, 2014an hemen izan zen, zinemaldian izan zen, eta plazera handia da berriz ere hemen ukitzea. Ez dakite zuzendaria zerbait esan nahi duen, edo zuzenean galderak hartuko ditugu. Oso pozik nago, hemen egoteagatik izugarri gustatzen zait zinemaldia, hiriaren espiritua, eta baita zinemaldiarena. Eta, jakin nahi dut zein izan den erreakzioa, kazetariena, baina baita ere ikusleena ere, benetako ikusleena. Europako estreinaldi moduko bat da, Dia de Lan bentsat, ze jada estreinatu dugu Amerikan, Toronton, behar bada ikusleak ezberdinak dira, eta harrera ezberdina izango da. Hori jakin nahi dut, Europan nola hartuko dan filma. Zoragarria da filma, zorionak. Lehen galdera. Zure azken filmetaz pentsatzen baldin badugu edo hoiei begira jartzen baldin bagara, erlijioa beti hor dago, espiritualismoa ere bai, adibidez berdinak daude film horietan, eta orain fundamentalismoari buruzko hausnarketa dago honetan. Baita ere, gustatuko litzaidake jakitea zinematografiaren aldetik nola egin zenuten lan. Bai, gidoia horregatik gustatu zitzaidan baita ere. Horiek ziren nire gaiak, interesa izan dut beti gai horietan, erlijioa, fundamentalismoa, nola ere egiten dion erlijioak gizarteari, eta bar, eta bar. Beraz, segituan harrapatu ninduen. Nolabaiteko konexio bat egiten da, lehenbizikoa da, ingelesez egiten dudana, baina oraindik ere nire parte handi bat hor dago. Gidoia Katrin Magulenek idatzi du, lehenbiziko aldiz beste baten gidoi hartu dut, lehen esperientzia izan zen, baina hala ere lotura handia zegoen gidoi horretan nire barruarekiko. Beraz erraza izan zen nire burua aurkitzea, ez galtzea bertan. Miha Englert, beti elkarrekin lan izan dugun zinematografo bat da, beti. Ez dakit 7 edo 8 film egin ditugun elkarrekin. Eta berarekin ez daukat hitz egiteko beharrik ere. Gustuetan, ia berberak gera, berdinak gera, eta komunikazioa lortzea oso erraza da. Ez du gehiagirik hitz egin behar benetan emaitza ona lortzeko. Sentiberatasun mota bera daukagu, eta gainera denbora gutxi behar izaten dugu. Ze ez dira horrelako komunikazio zailtasuna sortzen, ez besterik gabe zerbait esan eta berak ulertzen du. Eta filmatzearen aurretik erabaki nun ze lente erabiliko genituen, ze formato erabiliko genuen, kamarak nola lan egin beharko zuen, nola funtzionatu beharko zuen, eta hortik aurrera dena erraz joan zen. Batez ere ez genukalako denbora askorik, 25 egun besterik ez genitun hartu filmaketarako, oso intentsua beraz. Irlandako paisaia zoragarri horretan, harrigarri horretan.
Egunon. Fundamentalismoa da gaia, erlijioa da gaia, edota behar bada pertsonaia nagusiari begiratzeko modu bat da. Ez alda gehiago matriarkatuaren gaia, emakumen sumisioa menderatzea, zer dago batetik eta bestetik nasketa hori. Zorionak aktorei, galdetu nahiko nieke zer izan da zuentzat zailena zuzendariak aipatu dituen baldintza horiek edo zuen pertsonaiek zeramaten guztia, ez? Protagonistarekin harremana. Zailena izan zen eguraldian ikuste dute, benetan oso gogorra izan zen, hotza, euria, denbora osoan kanpoan egon ginen, baina baita ere tonu aurkitzea, hartzaiaren pertsonaia horretan, ez? Hori kostain zitzaidan, bizpahiru egun behar izan dituen tonu hori aurkitzeko, pertsonaiaren tonu aurkitzeko. Ez da erraza berarekin, ez daukigu hainbeste berari buruz, simbolo moduko bat da, hori da dakiguna, benetako profeta ez den pertsona baino gehiago da horrelako simbolo bat, profeta benetakoa ez den horrena. Gidoian asko hitz egiten du pertsonaia horrek, baina horrek tentsioak entzen zion filmari. Niretzako gidoiari buruz oso interesgarria zen proiekzio bat ematen digula. Alegia, elkarrizketatik asko kentzun du. Ikusten da ze nolako indarra izan dezaken emakume baten proiekzioa gizonarenganako eta nola alde batera uzten dituzten emakumeak kasu horretan. Alegia, nola emakumeek hori egin dizaioketen bere buruari gizon batek salbatuko dituen esperantzan. Eta orduan hortaz asko hitz egin genuen, zen nolako ardura daukagun, edonkizuna daukagun elkarri laguntzeko horrelako egoera batean. Ez dugu biktima izan nahi, guk ardura hartu behar dugu egiten dugun horren aurrean. Horregatik filma ikusten dugunean, ikusten dugun nola proiektatzen nahi dian dana salbatzaile honen gainean, eta horregatikan elkar alboratzen dute. Zorionez, hor konexio bat sortzen da, lotura bat sortzen da emakume zaharragoaren eta gaztearen artean eta horrek salbatuko ditu. Baina nik ez dut hainbeste ikusten fundamentalismoa hor baizik, eta proiektzioaren indarra, horixe da nik ikusten dudana. Oso egiazkoa, oso benetakoa zen filma, adibidez eguraldia, hori horrela gertatu zen. Eta zailtasunak hor zeuden, nik uste dute horregatik eta horrek laguntzen dio filmean ikusten duguna. Kasu honetan gizon bakarra zen filmak eta guztietan, beraz horrek ere oso erreala egiten zuen, baina ondo pasatu genuen, hor isiltasun horretan eta iluntasun horretan, hala ere, oso ondo pasatu genuen. Stephanie, ulertu nahi nuke finanziazioa nondik nola lortu zenuten eta baita ere banak eta distribuzioa nola egin zen. Ze genero film moduko bat ere bada, ez da fantasia filma ere, fantasia filma dela ere pentsa daiteke. Zuzendariari
Nik uste dute hemen argi geratzen dela baita ere film honek horrelako elkarrizketa bat sor dezakela zure beste filmekin, ezta? Eta baita ere beste zinemagileen filmekin. Baina esan bezala, erreferentziak nik uste badaudela zure filmetan ere. Ze beste zinemagileekin dauzkatzu lotura horiek, zure ustetan? Film independentean da hau, finantzazioa ere ala izan zen, gobernutik eta Europatik ere lortu genitun diruak edo iduruitarriak eta Irlanda eta Belgika daude hor parte hartu dute eta distribuzioari dagokionez, banaketari dagokionez hori ere independentea izan zen. David Lancasterrekin batera egiten duten lan, eta guri horrela lan egitea gustatzen zaigu, esain beste zinema komertziala baizik eta zuzendariaren ahotsa oso nabarmena dan horiek. Horrelakoak egitea gustatzen zaigu, ez hor pixkat muga horretan daudenak. Eta hor baita ere ikusten dugu antzerkiaren osagai batzu badauzkala eta gero hori harrigarria dela pantalla handian ikustea. Lehen aldiz generoarekin zerikusia duen film bat egin dut, erabat berria izan da esperientzia hori, eta benetan, gustatu zait behar bada genero zuzendari bihurtuko naiz. Ez da erabat autore filma, ez da erabat genero, hor bidean dago. Beldurrezko film batzuk ikusi nituen, badago hor sorta berri bat. Horiek ikusi nituen hau filmatu aurretik. Independentea, amerikarra, beldurrezkoa, horrelako filmak ikusi ditut. Gehienetan ez ditut horrelakoak ikusten, baina horregatik interesgarria egin zaite mundu ezberdin batean murgiltzea. Eta Polanskiren Repulsion ikusi nuen, noski. Kubricken Shining ere bai. Eta Antichrist gogoan buruan neukan, baina Lance von Trier da nire zuzendari gustukonetakoa, eta nik uste dut argi dagoela haren eragina, betiko gustunetakoa izan baitut. Horri zerbait erantzi nahi nioke. Lehen filma da ingelesez egin duzuna, ez? Ingelesez egin duzun lehena da, eta gainera gidoiare ez da zurea. Catherine McMullenena da gidoia. Zaiguzu, mesedez, nolakoa izan zen esperientzia hori. Beste baten materialarekin lan egitea eta ingelesa egitea. Ez dakit nola iritsi zitzaizu materiala, Stefaniren bitartez edo nondik? David Lancaster ezagutu nun Cannes goizaldeko bostetan, eta, behar bada, ez geunden hain ondo ere, eta esan zian harremanetan jarriko ginateken, eta orduan Davidek film bat proposatu zian niri, horrela gertatu zen, noski. Stefanire tartean zegoen, gero ezagutu nuen, eta filmaketan zehar nirekin egon zan, eten gabe. Esan bezala, talde ederra egin genuen bion artean, elkarrekin eman genuen filmazio guztia, noski aktore zoragarriak ere banituen. Ezberdina izan zen? Bai, baina gauza bat esan nizueke, 7 film egin ditut, eta dana joan dira jaialdietara, Locarnora, Berlinalera, eta
Halako batean, behar bada pixka bat, nekatu egiten zara, behar bada nekea ez da hitza, baino zerbait berria nahi duzu, beste esperientzia bat nahi duzu, eta uste dute une egokian gertatu zela, etorri zela film hau. Beste zerbaitetan saiatzeko zerbait. Eta ez da inerraza beti gidoiak idaztea ere, erregatikan ona da, gidoi bat beste norbaitek handik jasotzea. Eta, bueno, beste horietako batzuk oso garrantzitsuak, oso interesgarriak dira, Eta esperientzia ona izan da, ekoizle ona izan dut, aktore onak izan ditut, eta hizkuntza, bueno, ez da arazo niretzat gidoia ulertzen baldin badugu eta askotan irakurtzen baldin badugu, ia buruz ikasten dituzu gidoi horiek, beraz ez da komplikatu ere. Stefani, behar bada zuk ere zerbait erantzi nahiko duzu? Zuk ezagutzen zenituen zuzendariaren filmak, ez da zerk erakarri zintuen lan honetan bat egiteko? Bai, Bori filma ikusia nuen, eta Malgok egiten dituzten film horietan, bueno, benetan gustatzen zaite horrelako mundu berezietan murgiltzen zaituztela. Tonua oso ondo kudeatzen du, beti ez da erraza, tono hori, gaiak oso komplexuak izaten direlako, baina, bueno, bereziak izaten dira, eta oso erakargarrak izaten dira. Gidoia garatzeko lan asko egin genuen, eta horrelako amesgaiztoetan abiatu ginen, eta hor eleberrien oihartzunak ere izaten genituen. Generoa aipatzen da, erlijioa aipatzen da, baina hori askotan egiten du irudi oso indartsuak erabiliz. Eta irudi horiek kontatzen dute istorioa, eta nik uste dut film honetan ere hori oso garrantzitsua dela. Hainbeste gauza gertatzen ari dira, ez dituzula gauzak behartu nahi. Eta, bueno, gero ezagutu nuenean, bakizu, rock izar bat tenpareko norbait da, eta orduan horrek guztiak lagundu egin zuen, noski. Zorionak, filmarengatik kalitate handia dauka. Zuzendariari eta aktorei, galdera bana. Filma ikusi dudanean iruditu zait plano bakoitza oso landua dagoela, muturreraino landu dela, konposizio propio bat dela, horrelako kuadro moduko bat, horrek denbora asko behar izaten du. Eta nola egiten zuten aktorek aire zabalean zeudenean emozioei eusteko? Esan bezala, kanpoan aire zabalean eta emozio maila oso altua izanik, bueno, ziurrenik hori etzan erraza izango. Eskerrik asko. Ez genuen denbora askorik izan. Orduan ez genuen denbora izaten pertsonaian sartzeko eta bar, baina nire estena guztiak Rafirekin ziren eta oso modu antzekoan lan egiten dugu. Ez da bat ere zaila izan, emozioetan sartzea etzan zaila izan, eta niretzako aktore lana ez da zaila batez ere emozioa duenean tartea, eta zenbat eta azkarrago egiteko aukera izan, asko hobeto. Sartu eta atera zenbat eta azkarrago egin, orduan eta hobeto hori egin nahi dut nik nire ibilbidean. Azkar lan egiteko gai izan behar dut, bestela ez dut lortuko horrelako filmak egitea. Ze batzuk badute luxu hori, ez da orduak eta egunak eta asteak hartzekoa
arbolei begira jartzeko eta pertsonai horretan sartzeko, baina guk azkar egin behar izan genuen. Misha eta Margot irudia eskaini ziguten, eta nik ikusi nuen nun egoen privilegiatu sentitu nintzen eta pozik lan egin nuen. Ze bai, egia da, margolan batean egotea bezalakoa da, harrigarria benetan. Baina, bueno, gu tontakeritan ibilean asko, ez da? Bueno, oso, badirudi ez, beti oso triste eta oso gaudela denbora guztian, baina ez, alderantziz, bueno, askotan barregure etortzen zitzaigun, ez? Gogoratzen nun Rafik esandako zerbait edo, eta kontu zibili behar genuen horrekin ere. Beraz, emozioiek ez ditut estena artean hartzen, ez, alderantziz. Kamera hor dagoenean bai, baina hortik kanpo ez. Eta gainera, bueno, kanpoko aldintzak ere ez, bueno, oso tristea ziren, beraz ez geneukan plantak egiteko beharrik, baina hala ere, esan bezala oso ondo pasatu genuen. Bai, ados nago, erraza zan sartu eta ateratzea. Kamera gelditzen zenean jarraitu beharrean, ez da? Ondo pasatu genuen. Irudi harrigarriak sortu dira. Eta hain denbora gutxi izan dugu, bueno, bestein magia egiten utzi behar genien. Rafi lehenbizikoa zen, ez, gure kapitaina zen, gure liderra, eta benetan, bera horrelako amesgaizto moduko bat izan balitz, orduan oso zaila izango zen, baina benetan egonarria handia izan zuen pazientzia handia, eta denok oso ondo sentitu ginen. Ze denok berarekin batera lan egin behar genuen, eta ni oso eskerroneko nago bere jarreraren gatik, ez? Bueno, ni bere adinean, bueno, desastre bat izan nintzen. Beste zerbait erantzun nahi duzu? Fotografia zuzendariarekin hainbestetan lan egin izan dut, bi bider horretu ginen Irlandara, lekuak aurkitzeko, kokapenak aurkitzeko, eta, bueno, plano asko landu genitun, filmak eta hasi aurretik, eta arteari dagokionez referentzia harrigarriak geneuzkan, zoragarriak. Horregatik nik uste dute pres geundela filmaketari ekiteko. Oso ondo genekien nola egin behar genuen. Zenbaitetan zaila izan zen, ez dut ez esango. Baina saiatu ginen argia erabiltzen, argi naturala erabiltzen ahalik eta gehien denborarik ez genukelako. Irakurri dit, ez dakit herria den. Hasieran Australian filmatzeko asmo zen eukaten? Eta gero azkenean Irlanda aukeratu zenuten? Bai, Catherine McMullen australiarra da, gidoigilea. Eta hasieran berak Australian irudikati zuen, ez? Oso ezberdina, ez? Oso lehorra, eta bar, baina, bueno, gero hasi ginen horlako kapenak aurkitu nahian, eta finanziazioa zela, eta oso egokia zirudien Irlanda. Eta pentsatu genuen, historio honetan oso urrun kokatu behar zenuen, baina paisaiak ez dauka erabatekoa edo bestekoa izan beharrik, ez? Leku ezberdinetan gerta daiteke, eta, bueno, Irlandara abiatu ginen, eta benetan maite mindu egin ginen. Eta horrelako fantasietan abiatzeko iritu zitzaigun, benetan egokia zirudien. Noski, Australian ere aurkituko genituen horrelako paisaia ederrak, baina nik uste dute hemen adibidez basoak eta hoie guztiak, bueno, ni Europarra naiz eta Australia behar bat zitzaidan hain erakargarria egiten, ez, hau askoz gertukoagoa egiten zitzaidan. Bigarren egin genezake, behar bada ez, Australian bikinia jantzita, ez da? Eta, bueno, umetxoa zainduko deguan, bai. Bai, bueno, behar bada horretaz pentsa genezakeen lehenago ere.
Kaixo zuzendariari. Erreferenteak aipatu ditu arteari dagokionez, planoak egiterakoan. Referente horietakoren bat aipatzea gustatuko litzaidake, ze margolari irudi eder horiek sortzerakoan. Eta bestalde, jakin nukeea zure hurrengo proiektuan Poloniara irutziko ote den, ala, etxetik kanpo filmatzen jarraitzeko asmoa duzun eta beste hizkuntzatan. Bi referentzia daudea. Argazkilariak, Jeff Wallis da bat, Jeff Walls, eta Krautzen da bestea. Hori izan zen gure referentzia nagusia, baina ez bakarra margolari batzuk ere bai, mende hasierakoak, eta film batzuk ere bai, Jeff Wallis eta Krautzen dira referente edo inspirazio iturri nagusiak. Eta bigarren galderari erantzuteko, momentu jakin batean gertatu zen, orain eskaini dizkiate ingeleseko beste proiektu batzuk, eta gero aukeratu egin beharko dut. Poloniatik eta Alemaniatik etorriko dira finantzazio iturriak eta erabaki bat hartu beharko dut, baina azkenean bai, Polonian egitea erabaki dut. Bai, ez da erraza izan erabaki hori hartzea. Ze gogokoa dut bestelako jendearekin gauzak egitea, eta horrela aske sentitzea baita ere, baita Poloniatik ere, eta han dauzkagun arazoetatik libre, eta han film bat lan egin behar baldin baduzu, ez dakit, ezberdina da, zure herrialde propioa da, une honetan egoera ez da oso atsegina, beraz, ez dakit, lotura asko dituzu, ez da, Poloniako arazoei oso lotuta zaude, eta, berriro ere horretara joko dut urrengo proiektuan, eta behar bada urrengoa, ez dakit, beste non bai. Deniz eta Rafi hemen egotea gustatzen zait, iruditzen zait trama osoan zehar, naiz eta hasieratik saiatzen izaren zertaz dijoan ulertzen eta uste duzu behar bada hartzaina izan daitekela gune nagusia. Ikusten dugu Deniz eta Rafi direla tramaren gune nagusia. Eta beti adi zaude jakin ez ze gertatuko zaien, ze kontrol psikologiko guztia beraiena da. Eta behar bada hor ulertuko duzu ze gertatzen ari den filmean. Zergatik diot hori? Film osoan zehar oso adi jarraitzen dituzulako bi pertsonaia horiek. Eta horrek laguntzen dizu adi egoten gertatzen ari den guztiarekin. Eta xehetasun batzuk antzematen dituzu. Badira bi estena, toma oso irekia dana, basoan barrena doaz, pertsonaia guztiek joan beharko luketen, ze hartzailearen atzetik doaz, baina halako baten kontuatzen zara aurrak ez daudela. Eta bigarren estena, gaua iristen denean, ez dago argirik, baina halako batean, toma batean, kamarak argi bat enfokatzen du. Ez duzu itsasargia ikusten, baina zaitun konturatzen zara ala dala, ze arbola bat dago aurrean, eta orduan, errespetu guztiarekin, hori zer da, errakuntzaren bat, edo horrekontu falta, edo zer esan nahi du horrek. Ez dut ulertu galdera. Ez dakit ze estena eta zari zeran, baina... eskerrik asko esateagatik oso ondo azaldu dugula filma.
Ez dut uste akatsi dagoenik. Bueno, noski, akatsa baldima dago, baina ez, nik uste dute nahita agertzen dela argi hori. Asko hitz egin dugu argazki zuzendariarekin, baina, bueno, arte modernoari itzulita hor ere gertatzen da, ez? Benetakoa ez den argia txertatzen dela. Azken galdera bat, mesedez, bestela bukatu egingo dugu, badago beste galderarik? Musikari buruz zerbait erantzineko zen nuke? Erdian entzuten dugun kantuari buruz The Killsen kantu banda, eta uste erresuma batuko banda bada, ez da, The Kills. Asko gustatzen zait kantu hori, eta behin eta berriro entzun genuen filmatzera bidean, eta azkenean erabili genuen hori erabiltzea gure filmean. Gainerako musika, Pablo Mikite musikariarena da, kompositorearena da, poloniarra. Berandu iritsi izan musika hori, musika ikusgarria behar genuelako, eta orduan bere biolarentzako kontzertu doinu hori eskatu nion, horregatik handago filmean. Baina eskatu nuen baita ere Belgikako konpositore batena, ez? Pixka bate atmosfera bat sortuko zuen musika. Konforme, besterik gabe, bukatu egingo dugu, mila esker lantaldeari, Donostia etortzeagatik, eta zorte on filmarekin, Europan, noski, mila esker.